11. orrialdeko ariketa honetan, eskatzen digute ataraldiren faktore guztiak errotik ataratzea. Bueno, horretarako, gogoratu, paketeak egitearen adala hau. Orduan zein behar dugu. Lehenengo gauza da, deskomposatzea eta egitea erro barruan agertzen diren simplifikazio posible guztiak. Lehenengo deskomposatu zenbakiak eta zatiketaren bat egon eskero edo simplifikatu ere. Orduan, lehenengo izango da. 3 erro, 32 da, biber post. Bider x berlau. Eta orain, hasiko gara paketeak egiten. Barruan ditugu, 5 bi bidertzen, biber bost da, bi, bost aldiz, beraz, 5 ditugu bidertzen, eta 3ko paketeak egin behar baditugu, pakete bat aldugu egin, 2ko pakete bat, eta barruan, sobratzen dira, geratu biren bi horiek, biber bi. Eta x-ekin, ditugu 4x bidertzen, 3ko pakete bakar bat, gogoratu bat hauek ez direla idazten, Nik ez ontontxe zeuek ulertzeko, nondik urtetzen izan, porren gotez. Zeran itxanoten. Eta barruan, geratzen da beste x bat, 3 pakete bat egiteko eta beste bat geratzen da barruan. Eta orain, erro hau ezin da simplifikatu gehiago. Beraz, hemen amaitzen da. Bigarrena, 3 erro berriro, 81, a berriro, b berbost, c. Orduan berriro, lehenengo deskomposatu zenbakia. 81 da, 3 berlau. A berriro, b berbost, c. Orain, paketeak ingo ditugu. 3 ditugu, 3ko pakete bat. Eta barruan, beste bat egongo da. A berriru. 3a ditugu bidatzen, 3ko pakete bat, eta ez da ezer geratzen barruan, beraz, bat kanpuan. B, 5 ditugu bidatzen, 3ko pakete bat, eta barruan, beste bi geratzen dira. Eta C, solte bat dagoenez, hori ezin datara. Orain, erro hau ezin denez simplifikatu gehiago, amaitu dugu. Eta amaitzeko C, 5 erro, 74. 74 da, biber 6. Beraz, zenbat pakete? Pakete bat. Eta barruan, sobratu dan bi hori.